Fitxategiak, interneteko estekak ikusi ditugu, eta orain ikusiko dugu beste baliabide bat askotan erabiliko duguna. YouTubeko bideo bat txertatu. Ni badaukat hor zabalia, bideo bat, YouTubekoa, eta hasiko gara txertatzen. Bueno, hasteko betikoa, batzuetan hastu, aktibatu edizioa, lehenengoa. Gogoratu hemen, izkutatu alduzuela alboko barra, behar badaba pizka bat, hobeto ikusteko eta zabalagoa ikusteko ezta. Venga, baiongo gara, gehitzen. Egingo dugu gehitu jarduera edo baliabidea, berriro erabiliko dugu etiketa bat, eta berriro izango dugu biera egiteko. Ikusiko ditugu biak, gero ikusteko desberdintasunak eta zein erabili bakoitzak. Venga, zabalduko dugu, hasteko idatziko dugu zeo zer etiketa horretan, ikusi bideo hau adibidez, eta hemen bertan, azpian, egingo duguna izango da, txertatzea esteka, kopiatuko dugu, beti bezala, eta itxatziko dugu hemen, pegar, baina oraindik ez da nahiko, hartu behar dugu berriro testu hori, eta berriro esteka txertatu. Idatzi URL-a, pegar, manekoan ja kopiatuta, eta berriro ireki leio berrian, nire ustez, hobe beti leio berria. Venga, sortu esteka, badaukago eginda, eta gorde eta itzuli ikastarora. Beitu ikusten duzuenez hemen, mugituko dugu bere lekura berriro, joango gara beti antolatzen pizka bat, venga, ia usten dudan ondo bere lekuan, hemen orain kostatuko da pizka bat, venga, uste dut hor dagoela. Venga, mugituko dugu eskuinera, lerrokatzeko besteekin, venga, pizka bat gehiago, badaukago, badago gutxi gora bera lerrokatuta besteekin, horotziko dugu. Venga, hemen ja ikusi aldugu bideoa zuzen, venga, igoko dugu hau, joango gara egiten ondo, venga, egiten badugu desaktibatu edizioa, ikusiko dugu nola gelditu den, bideoan geratu da hemen erdian, eta sakatzen badugu, ikusiko dugu hor bertan edo YouTubeen bertan. Kargatzen ari da, ematen du luzatzen ari dela. Venga, orain hartzen ari da, kostatzen zaio, baina, venga, hartuko du. Bueno, luzatzen ari da kargatzen, batzuetan gertatzen diren gauzak, horregatik esaten dizuet, grabatxo ditu dela bideoak, eta arazo bat baldin badago, usten dut, eta gero, zaiatuko naiz konpontzen. Venga, luzatzen ari denez, kargatzen, ikusiko dugu bigarrenera, aktibatuko dugu edizioa, ia zai gertatzen den gero, nola kargatzen duen gero, venga, ikusiko dugu bigarrenera, gehitu jarduera edo baliabidea, berriro gero iriko dugu etiketa bat, jarriko dugu baitare, zeo zer, bideoa ikusi, berriro. Venga, eta orain egingo dugu bestera batean, gero ikustiko pizka bat desberdintasuna. Zabalduko dugu editorea, eta erabiliko dugu kapsulatzea, ikusteko desberdintasuna. Horretarako joango naiz bideora, eta bideoan, YouTubeko bideoetan, badaukat partekatu aukera. Badaukat partekatzeko Facebook, Twitter, WhatsApp eta baina interesatzen zaidana da kapsulatu. Venga, kapsulatu hau batzuetan erabiliko duzu behar bada ziteetan eta jartzeko elementuak. Venga, kopiatu behar dugu testu hau, kode hau, eta egingo dugu kopiatu orduan. Hemen badaude bizenbaki, gogoratu, gero erabiliko ditugu, hori izango da zein tamainarekin aurkezten den pantailan, kapsulatzeko, gero ikusiko dugu zerekin momentu batean zenbaki horrekin. Venga, egingo dugu kopiatu, jazta kopiatu dago, itxiko dugu, eta bueltatuko gara. Venga, joango gara pizka bat bera, eta orain aktibatuko dugu HTML idazkera.
Venga, jarriko dugu hor, ezabatu dugu lerro bat, edo bian nahi baduzu, vale? Hor daude, lehenengoa ez, hori da testuarena. Venga, eta hemen itxatziko dugu, pegar. Vale. Egin da dagoenean, behitu hemen daude berriro zenbaki horiek, gero ikusiko dugu, desaktibatuko dugu HTML, eta hor ageritzen zaigu, bideoa eta testua. Venga, orduan esango diogu gorde eta itzuli ikastarora, eta hor daukagu berriro behar. Vale? Venga, hasteko ikusten baduzu, mugituko dugu. Vale, ematen du edera mugitu nahi. Bueno, mugituko dugu, beha bada izango da hor egoteagatik, mugituko dugu pizka bat eskuinera. Venga, eta, orain bai ematen du mugitzen dela. Venga, eta orduan badaukagu hemen egin da. Desagertu egin da bideoa. Vale, eta berriro esango dizuet, manoa egiten eta arazoa baldin badaude, hierrola konpondu. Ematen du desagertu dela bideoa, mugitzerakoan, desaktibatuko dugu edizioa, ia hor dagoen, bai, hor dago, vale? Momentu batean hor desagertu da, baina hor dago. Bueno, azteko behitu bidez berentasunak, ezta? Honek erakusten digu bideoa erdian, eta honek erakusten digu bideoa ondoan, vale? Venga. Bitu, orain ez da mugitu ez da errokatu, gero errokatuko dugu. Bueno, beria ejekutatzen duen orain, hobeto. Vale, hemendik ematen du arazorik gabe. Eta hemendik baitari orain arazorik gabe ejekutatzen du. Vale, biak ejekutatzen dira. Bueno, hemen bakotxeak ikusi behar du nola erakutsi hobeto, ezta? Venga, aktibatuko dugu berriro edizioa, ikusteko dana. Mugituko dugu hau pizka bat gehiago oraindik eskuinera, orain badaude errokatuta gutxi gora bera, venga, hor utziko dugu. Eta aktibatuko dugu edizioa. Vale? Edo desaktibatu. Venga, hor ditugu bierak erakusteko. Bueno, honek oraindik badauka beste aukera bat. Hemen ikusten da nahiko handia irudia hemen txikiagoa. Baina irudi honekin jolastu aldugu, bale? Eta lehen komentatu dizudana zenbaki horiekin aplikatu aldugu. Aktibatuko dugu edizioa, eta editatuko ditugu ezarpenak honetan. Editatu ezarpenak. Banago hemen editorian berriro sakatuko dut HTML, eta hemen jolastu aldut tamainarekin. Eta honek balio du edozein elementua txertatzeko enbez hori egiten. Zite batean txertatzen dugunean zeo zer, kode hori aldatzen badugu eta jarri aldugu txikiagoa. Baina kontuz, mantendu behar dugu proporzioa. Proporzio hau mantendu behar dugu. Nik egingo dudan izango da erdia bakotxean. 560, erdia izango da 280. Eta hemen, 315, erdia izango da, jarriko diot, 127, adibidez, bale? Egin alduzue, nahi duzuen tamainarekin, baina hori bai, saiatu beti proporzio hori mantentzen, bale? Venga, izango diogu gorde eta itzuli ikastarora, eta hemen orain izango dugu askoz txikiagoa bideoa. Orduan, hau adibidez telefonoetan ikusteko, nik egin ditu froga telefonoan, eta egiten denean tamaina honekin, nahiko handia ateratzen da telefonoan, ateratzen da pantailatik. Zenbat eta txikiagoa izan, adibidez, hori telefonoetan edo tabletetan behar bada ikusteko, hobeto. Venga, gordeko dugu, nola gelditu den, desaktibatu edizioa, eta hemen, ikusi aldugu askoz txikiagoa, bale? Eta ejekutatu aldugu. Orduan bakotxeak ikusi behar du zein ikusten duan berako beto, bere
modelean jartzeko. Nik adibidez ikusten dut, hau, nire ustez, hau, enbez erabiliz hobeto, bale? Hau, ditzen da erdian, galtzen da pizka bat hori ordena edo, eta orduan, berba da hobeto, honela.